Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más juntado, no me digan más. UNICEF-en azken txostenek berretzi egin dute Kuba dela aurren desnutrizio larririk ez daukan Latinoamerikako nazio bakarra. Juan José Ortiz Bru, urteetan erakunde horren ordezkaria izandakoak, hainbatetan onartu du Kubako aurren abantaila Latinoamerikako herrialdetako testuinguruari dagokionez. Sineste zina da, hemen, Kuban, ez dago tratu txarren sarerik, prostituzio sarerik, bazterkeria sarerik, ez dago kalean gozokiak saltzetik bizi behar duen aurrik, ez da autoen aizetakoak garbitzen jardun behar duenik ere. Ez da lanean ari den aurrik. Alegia, Kubako aurren bizikalitatea ez bizimaia, lorpen paregabea da. Halere, UNICEF-ek Kubari aitortutakoak ez dira nazioarteko iritzi publikoaren gana heltzen. Aldiz, ikusleak irekiak izan ohi dira, gai honi buruz, telebistako hainbat eztabaidatan botatzen diren astakeriei dagokienez. Eduardo Inda, El Mundo egunkariko kazetaria eta Espainiako hainbat telebista kateetako ohiko tertuliakidea, UNICEF gezurtatzera ausartu zen, zera esanez, inork kontrakorik adierazi gabe. Nik ezagutzen dut Kuba, eta Kuban aurrek desnutrizioa jasatzen dute, malnutrizioa. Espainiako egunkari, irrati edo telebista kate bakar batek ere ez du lerrorik argitaratu Kubako gobernuak. FAO-ren, hau da, elikadura eta nekazaritzarako nazio batuen erakundearen eskutik gozetearen aurka egindako lorpenengatik jasotako sariari buruz. FAO-ren zuzendari nagusi Jose da Silvak urtebete lehenago Fidel Castro presidente ohiari gai berberagatik sorionak emateko bidalitako gutunari buruz ere hitzik ez. Aitzitik, 100.000 pertsonek entzuna izan dituzte Eduardo Inda tertuliakidearen azalpen sasi zientifikoak Kubako aurren desnutrizioa detektatzeko moduaz. Kubako aurrak oroar oso aur argalak dira, saietzezurrak ere markatuta dituzte, zergatik, bada, ez dutelako jatekorik. UNICEF edo FAO bezalako erakundeen eskutik jasotako txosten, aitorpen edo adierazpenek ez dute gaiari buruzko zalantza izpirik usten. Kuban, elikaduraren alorrean gainditu beharreko arazo eta zailtasunak ere ez dituzte eskutatzen. Oraindik eskasa den nekazaritza ekoizpen nazionala, nekazaritza eta abeltzaintza merkatuetako prezio altuak edota elikadura dietaren anistasun eza. Baina, funtzean, txosten horien balioa, Kubaren garapen ekonomiko bertzua duten herrialdeekiko alderaketan datza, batik bat. Beste herrialde horietan, ekonomia kapitalistako sistema dute, eta bertako aurren gozetea eta desnutrizioa errealitate gordin eta egiaztagarria da. Baina hori, ez digute kontatzen, ez Eduardo Indak, ez eta telebistan ugari diren bere gizakoek ere. Kuban, aurren aldeko politika publikoak lehentasuna izan dira urte askoan, eta horri esker lortu da garapen bidean dauden herrien artean munduan parekorik ez duena. Euren eskubideen urraketa larriengatik munduan hiltzen diren 100.000 aurren artean, eta asko hiltzen dira egunero guztiz saihesteko modukoak diren arrazoiengatik, bat ere ez izatea kubatarra.